Kaixo, gu Kala, Oier, Edik eta Alejandro. Eta basoa orkestea tokatu zaio. Gure informazio orokorra, basoak zuhaitxez inguratuta daude, eta belarra eta bere lurra emankorra da. Ere batzuetan eguzki asko ematen du eta beste batzuetan eguzki gutxi. Beste informazio orokorra, badakizue gutxi gora bera 4.000 espezie daude baso batean? Fauna, ugaztuna, hegaztia, marrazkita daude. Garrantzitsua dira, otsoa, sugea, untxia, eta abar. Karraskaria eta belardia. Landaderia dira. Ostoa, zuhaitza, belarra eta abar. Kate trofikoa da animalia jaten dira haien artean hor elikatzeko. Eta ekoizleak daukagu lehenengo iak, gero lehenengo mailako kontsumitzaileak matxin saltoa jaten du iak, gero sugea bigarren mailako kontsumitzailea da, eta sugea matxin saltoa jaten du bigarren mailako kontsumitzailea, arranoa sugea jaten du, eta gero arranoa hiltzen dienean deskomposatzaileak ondoak hazten dira. Ekosistema ondatzen duena, kutsadura. Gauza lurrera botatzea da, adibidez plastikoa eta zaborra. Eta nola konpondu dugu gauza lurrerak ez botatzen. Deforestazioa. Basoetan istripuen eraginez eta trumoiekin. Eta nola konpondu dugu zuhaitzen mosketa arautzen. Eta basoetan ez erretxe. Gehiezko guztiapena. Untxia asko izatzen dituzte, baina gero ez dira jaten. Nola babestu aldugu? Animali txikiak, untxiak, basakatuak eta txikiak ez jaten. Eta baso zainek eiza kontrolatzen. Hemen dugu fauna untxi bat eta landaderia daukagu lode bat. Eta hemen bi marrazki gehiago faunari buruz. Hori da guztia, eskerrik asko guztiagatik. Kaixo, gu Maialen, Leire eta ni Aiala gara, eta gure ekosistema belardia deitzen da. Informazio orokorra. Belardia gehien bat espeziez osatutako gunea da. Belardia klima lehorra eta landaretza eskaz eta irregular zuenez barrietatuta da. Fauna, sabanan bizi diren animali mota asko daude. Adibidez, ala nola, ugaztunak, hegaztiak, zebrak, jirafak, zaldiak eta abar. Landaredia. Landare mota asko daude sabanan. Adibidez, limoi belarra, izar belarra eta abar. Jende askok lorategian landatzen dituen landare arruntak sabana afrikarrak dira. Kate trofikoa, elikatzea edo kate elikadura sare batean diren loturen sekuentzia lineala da. Kate trofiko batean izaki bizidun batzuk besteei jaten dute. Hauek dira ekoizleak, lehenengo mailako kontsumitzaileak, bigarren mailako kontsumitzaileak eta hirugarren mailako kontsumitzaileak. Ekosistema ondatzen duena. Kutsadura, izaki bizidunei kalte egiten duten sustantzak pilatzea. Adibidez, uraren kutsadura, zuhaitzak erretzea eta abar. Nola babestu? Plastikoa
ez botatzen lurrera. Adibidez, plastikozko botillak, supermerkatuko boltsak, eta bar. Gehiegizko ustiapena. Behar duguna baino gehiago hartzea da. Adibidez, desagertzeko arriskuan dauden animaliak jaten. Nola babestu? Animal txikiak ez kontsumitu, adibidez, gorilak, rinozeronteak, elefanteak, eta bar. Eta hauek dira gure eratuak. Eskerrik asko entzuteagatik. Kaixo, gu gara, Ane, Oiane, Iker eta ni, Ruben. Eta gure ekosistema eremu militarra da. Lehenengo, informazio orokorra. Hiri multzoa da. Eraikin ugariz eta errepide orokorrak eta errepide konplexuez osatuta dago. Eta jarduera ekonomikoa nagusiarekin. Kate trofikoa komunitate biologiko bateko espezien bidez mantenu gaiak transferitzeko prozesua deskribatzen du. Lorea ekoizlea da eta erlea elikatzen da loreen bidez. Erlea lehenengo mailako kontsumitzailea da eta txoria elikatzen da erleez bidez. Txoria bigarren mailako kontsumitzailea da eta katua elikatzen da txoriz bidez. Eta katua hirugarren mailako kontsumitzailea da. Fauna ekualde geografiko batean bereizten diren animalien espezie multzoa da. Zer fauna dago hiritan? Hegaztiak, kaioak, papagaitxoak, usoak, txantxangodeak, ontzak eta abar. Ugaztunak, txakurra, katua, zaguak, untxiak, urtzintzak, azeriak, ipurdatzak eta abar. Arrain txikiak, pailazo arrainak, pirainak eta abar. Narrastiak, tortoka, sugandila, igela eta kamaleoiak eta abar. Intsektuak, inudiak, erlea, armiarma, tximeleta, eltsoa, eulia eta abar. Floraren terminoa eskualde jakin batean izaki bizi diren pertsonen modu naturalean bizi diren. Jaiotzen edo landatzen duten landare espezien multzoari egiten dio. Erreferentzia, deskribapena, ugaritasuna, loraldi, garaia. Floraren landarea, lorea, arrosa, eguzkiloreak, margarita eta tulipak. Zuhaitzak, palmondoak, urkiak, pagoak, urkiak, palmondoak, gaztainondoa, aritzak eta bar. Belarra eta zuhaizka. Ekosistema ondatzen duena. Eremu militarrean kutsadura asko dago, adibidez, kotxearen kea edo plastikoak. Eta hau animaliei kalte egiten dute. Nola babestu? Garraiobide publikoak erabili, horrela kea gutxiago egongo da. Birziklatu, telazko poltsak erabili eta kantinplorak erabili. Ja, bukatu dugu, eskerrik asko entzuteagatik eta ikusteagatik. Ricardo, Lander, Eider, Andrea eta ni kenai gara eta gure ekosistema itsasbazterreko eremua da. Itsas ekosistema guretako ekosistemen barruan daude. Ozeanoek, itsasoek eta padurak beste. Itsas ingurunea oso egonkorra da, lurreko edo ur gezako habitatekin alderatuta. Masa ozeaniko handien temperatura gutxi aldatzen dira. Baina uraren azitasuna portzentua 3,5. Kate trofiko. Elikatea edo elikadura katea sare batean diren loturen sekuentzia lineara sareko. Batez hasi eta sareko beste inor jaten ez duen espezieraino iristen dira. Animaliak, Mikrobio ekoizlea, medusa
Arrain lehenengo mailakoa da, besugo bigarren mailakoa da, eta balea bigarren mailakoa da. Fauna, askotan pentsatzen dugu itsasoko animaliak arrainak dira, baina akats bat da. Animali familia guztietan itsasoko edo ingurunean bizi diren espezieak daude. Adibidez, ugaztunak, baleak, izurdeak eta bar. Hegaztiak, pinguinoa, arrain hegaztia eta bar. Urrezeko landarea edo oso ingurune edo oretara egotikotako landarek dira. Aintzirek, putzoek, estuarioek, baduak, ibaiako ertzak, deltek edo itxoko aintzirek. Landarek hauek berde eta meruzituak dira. Garoa ia. Ekosistema ondatzen duena, kutsadura, izaki bizidunei kalte egiten duen sustantzia pilatzea da. Nola babestu? Ez bota plastikoa itsasora, eta ez bota zaborra edo sareak itsasora. Gehiegi ustiapena, behar duguna baino gehiago erabiltzea da. Adibidez, nola babestu, arrain txikiak ez kontsumitu. Eskerrik asko ikustarekin. Kaixo, gu gara Olaia, Xavier, Ainara, Isaac, Ander eta gure ekosistema putzoak eta urmaleak dira. Informazioa horrela, urmaletan aintzirak eta zingirak urgeldiko habitatak dira. Lurzoruaren sakonenetan sortzen dira eta sozikoak edo iraunkorrak izan daitezke. Udan, eguzkiak dagoenez urmaletan eta elurra egiten duenez urmaletan ura asko dago. Kate trofikoa. Kate trofikoa animali bat jaten duenean beste animaleari kate trofikoa sortzen da. Guk ipini dugu bi adibide, eta esango dut bat. Iak ekoizleak dira. Zorginorratza lehenengo mailako kontsumitzailea da. Apoa bigarren mailako kontsumitzailea da. Eta atea hirugarren mailako kontsumitzailea da. Putxoak eta urmaleak, animali ugaztunak, arrainak, narrastiak eta hegaztiak daude. Adibidez, arrubioak, igelak, apoak, eltxoak, txoriak, ahateak, arrainak, zorginorratzak, habitata mota ur kontinentalakoa da. Landaredia, putzuan eta urmaleak. Landare hauek daude, pagoak, aritzak, aldituak, ilak, algak eta loreak. Kutsadura, izaki bizidunen min egiten duten sustantzia pilatzea da. Nora babestu, birziklatzen plastikoa gauzak ez bota lurrera edaz eta itsasora. Deforestazioa, zuhaitzak gehiagi bota zea da. Nola babestu, zuhaitza mozteko arauak ipinik. Gehiagizko ustiapena, benetan behar duguna baino gehiago hartzea da. Nola babestu, arrainak txikiak ez kontsumitu. Eskerrik asko ikusteagatik. Kaixo, gu gara Janju, Deiane, Iker eta nik Daniel.
eta basoari buruz hitz egingo dugu. Inforokarria, basoa, zuhaitz eta zuhaizkez jositako lekua da. Oroan, zuhaitz dentsitate garrantzitsua duen eremua da. Basoa, fauna, flora, ugarei, zuhaitz, eske baso bioma biosferaren garrantzitsua da. Kalte trofiko azalpena. Kalte trofiko erlazio bat da. Ekosistema bat animali batzuk jaten dira beste animalia. Hemen adibide bat ipini dugu. Ekoizlea sasia, lehenengo mailako kontsumitzailea sagua, bigarren mailako kontsumitzailea azeria eta deskonposatzailea ondoak. Fauna, basoa, dibertsitate handikoa da. Adibidez, ugaztunak, hegaztiak, narraztiak eta intsektuak. Ugaztunak, hartzak, otsoak, txoriak eta hortza. Hegaztiak, oiloa, txortia eta hortza. Narraztiak, zugea, kakalardoa eta zugandutila. Flora. Basoan flora asko dauka. Adibidez, hostoak, zuhaitzak, belarra eta ondoak. Deforestazioa, zuhaitz gehiegi botatzea da. Nola babestu, zuhaitz mosketa arautu. Kutsadura, izaki bizidunei kalte egiten duten substantziak pilatzea da. Nola babestu. Birziklatu, kontsumoa murriztu, garraiobide publikoak erabili. Gehiegizko ustiapenak, benetan behar duguna baino gehiago hartzea da. Adibidez, eiza. Nola babestu. Basozain gehiago ipini. Kaixo, gu gara Oier, Edik eta... Kaixo, guk gara Ane, Oiane,